hortikan aurkeztu genuen proiektua izan zen Aginako zero bat ikuskizuna. Lau lagun izan ginen, martxan jarri zutenak. Eta bueno, zen gutxi gorabehera labur izan da, ba literatura, musika eta irudiak uztartzen zituen horrako ikuskizun baten proposamena, ez? Ba, lehenengoa izan zen ikuskizun musiko-literario bat, hola? Hartzeren poema batutan eta Txabaren poema batutan oinarrituta eta hola, osatu genuen ikus-entzunezkoekin eta hola. Eta hori izan zen Isturitzetik Etiopian barrena. Eta bigarrena izan zen Montauk taldearen emanaldi bat, zuzenekoa, 360 graduko kontzertu bat, zuzenean. Sorkuntza gehienetan gertatzen den bezala, ideiak badu olako, ez, hasiera bat, abia puntu bat, eta hortikan, ba, bueno, bere bilbide edo prozesu propioa egiten hasten da sorkuntza. Aiokorekin ere berdina gertatu zen. Bekara Ormak film laburra aurkeztu genuen, da fikziozko film bat Gasteizen lokalizatzen dena. Bueno, historia azken finean da gazte bat, larun bat batean entzatik juten dana, eta bueno, bere familiari gauza batzuk esaten dizkio, eta gero errealitatean ba, beste gauza batzuk egiten. Orain dela uste dut hiru urte edo bi urte egin genuela eraldaketa sortzaileon afera proiektua. Gure tutorea Maider Oleaga izan zen, pues bueno, zinemagilea delako, zuzendaria ez, eta azkenean pues bueno, gure ideia zen apurtxoet 11 emakume sortzaileen pues esperientzia jasotzia, grabatzia ez, ikus entzunezkoetan, eta nolabait pues bueno, ikustarazteko ez pues bueno, zein egoeran gauden emakumeok, ez, ba arlo desberdinetan, ez? Sorkuntzaren arlo desberdinetan. Da, gero oso polita izan zen, ze gero lan hori eramantzan Arabako herri askotara, ez? Orduan eta han bertan berriro sortzaile egin ditzen zen eta horren inguruan hausnartzen zen. Orduan pixkat sortzaile honen egoera edo sortzaileon kezkak plazaratzeko emakumezkoa gainera ba oso ekimen polita zelegu zitzaidan. Ba, lehenengo bekan, harri kontatu didatena ikuskizunean Itziar Rekalde aukeratu nuen. Itziar Rekaldek daramatza ez dakit, 30 urte kontatzen, eta Euskal Herri mailan eta esango nuke mundu mailan ba, oso kontalari ona da. Itziar Rekalde bai, aukeratu nuen, ze, bueno, ezaguna da aspaldi, berarekin ere lan egin izan dut, eta badu oso harreman ona, konfiantza handia ere bai. Eta oso gustoko dut bere gehien bat, bere ikuspuntua historiak sortzerako orduen, edo historiak ulertzerako orduen, ez? Historia simbologia, historien izteko modua, eta hor nik beti asko ikasi dut Itziarekin, eta netzako gozaba da bere, ba, berarekin hori konpartitza eta berarekin ikastia, ez? Horrela asko ikasi nuen, ze hori dramaturgia lagundu dien, eta nora egin. Isturitze on oinarrituta hartze eta Txabaren poema batzutan, orduan esan nuen, ba, aukera eman diaten ez, ba, olin, ez, esaten da bezala. Eta orduan Txaga proposatu duen, eta aukera sortu zen pare bat aldiz geratzeko, bi aldiz egon ginen, lehenengoan kafe bat hartu genuen eta hitz egiten, eta bigarrenean lokalera etorri zen, eta erakutsi genuen ikuskizuna, eta bueno, ba, lortu genuen Txaga lokalera gartzea, eta hori, bueno, ba, lorpen bat. Bai, hala da, berarekin egorin zen, da Etiopian eliburu hartu zuen aintzat, bueno, zu badak izu Etiopia, ba, orain dela ja 40 urte atera zen liburura, eta nik uzaitet hor, ba, liburuarek alako austura bat jo zuela, ez? Ordura arteko poesiekin da etzun zer ikusirik, eta euskal kulturarekin ez zuzei ikusirik. Bueno, lehenengo ideia badaukazu, badakizu elkarrizketatu behar dituzula pertsona ezberdinak, ez? Baina nola bait elkarrizketa horiek guztiak nola batu, pues hori horretan lagundu zigun Maider Oleagak, ez? Eta berak pues hori gildo egilea izan, ez? Eta, bueno, zinema zuzendaria izan, ez? Pues hori horrek laguntzan dira izan zen, gero pues, gainontzeko proiektua garatzeko, ez? No, gure tutori izan zen Aitor Arregi, zuzendaria. Lorea filmak zuzendu du, Handia, Twintza Definita eta bueno, guzti hauek. Eta, bueno, aukeratu genuen pues,
dalako pertsona bat esperientzia dakana gauzak zuzentzen orokorrean, eta ni pertsonalki, pos, bueno, bere iritzia asko respetatzen dudalako eta pentsatzen dudalako pos, kriterio handia dakan pertsona bat dala. Eta nik uste dut, aukeratzen baduzu pertsona bat, konfiantza pizka bat daukasuna, edo bueno, giro ona sortuko dena, eta gainera bere ibilbidea, bere bilbidean dauden gauza gustatzen bazaizkizu, jo, ba, berak erakutsiko dizu ere bere ikuspuntua, ez dela beti berea izan behar, baina lagunduko dizu, eta ez dakit, nik uste dut, lau begik ikusten dutela, bik baino gehiago, ez? Orduan, ba, beti da, ba, gehitzen duen gauza bat, tutore hori. Beti, topatu behar duzu horreka, ez da? Zer jartzen duzu zuk hor eta zertan eurena, edo zer utzi behar diezun eureri? Prozesua konpartitzea bestearekin beti da aberasgarria eta da jondatorri egiten duen zerbait, ez da bakarrik nik berari ekarpenak egiten izkiola, baitere berak niri, ez? Zer beste modu batzuetan gerturatzen zen bere lanera, ez? Orduan, pixka kate hori da polita, ez? Sortzaileen arteko katea hori da polita, eta gainera beti izan da horrela, oza, beti izan da, beti. Zago ezer izolatu dik, eta denak idazle asko, bueno, idazle danak katiak osatzen dituzte. Ez danak kate berian, baina ez, zeinek bere katia duka, bere, eta nahi galdetzen baina zu, ba, nik esango bizuko, ba, bueno, ni arestirekin daukat kate zuzena. Haren gandik, ez, nator. Bueno, igual goitia, bere gandik eta beste batzuen gandik etorriko da, eta ingo du bere lan, eta hori oso ondo da. Iruditzen zait oso produktu politak atera direla hortik, ez? Eta, bueno, kanpoti begiratuta bintzat, gauza interesanteak ateratzea aparte, ja, erreferentzia bat badagoela horrez. Oso esperientzia polita izan zen, eta oso aberasgarria ere, ez? Osaz, eta azkenean, pues, bueno, elkarren arteko sareak sortu genitun, eta ere, pues, bueno, elkar ezagutu ez, eta bueno, beste hainbat proiektuetan ere gero parte hartu izan dugu elkarrekin, así que oso aberasgarria. Ba, hori esan joko, bastante, asko ikasi denik lan honekin. Bai, teknikoki, bai, danean, izan da nintzako bastante klabea txontxongi ben antzerkian balako salto bat emateko ikasketa apropian ere bai, ez? Aparte, ate asko zabaldu izkigula, etxi gara leku askotara aurretik ez ginen ahiditxi, eta bai, aukera asko bat izkigun. Dauz aukera honan ikuste dut bekau probatzeko, eta ondo ateratzen bada jarraitzeko, ze sortzen duzu ja mobida bat, orduan horri gero pues, albadiozu etekina atera bai pertsonalki, bai ekonomikoki, bai profesionalki bada da gozada bat. Bai.